Atxilotuta ja. Ikusteko Lehen asko, kendu izan. Hasi gara. Ah, Bueno, arratsalde on danori. Arratsalde on da ongi etorri euskalgintza eta feminismoaren inguruan antolatutako laugarren ekitaldira. Galdera bat jarri dugu mahai gainean, segurutik hitzaldi ziklo hau bera antolatzerako ere jarri genduana, eta horretarako edo horri erantzun asmotan ekarri ditugu Lorea eta Idurre. Idurre Eskisabel eta Lorea Agirre, bixak ere beasaindarrak, bixak kazetarixak eta antropologuak, EHUko irakaslia da Idurre eta Jakineko zuzendaria Lorea. Euskaltzaleak eta feministak dira bixak, besteak beste. Eta bueno, tartean, gai honen bueltan idatziz, gaia landutakoak eta hitzaldiak ematen ere aritutakoak. Bai, orduan, horregatik, ekarri ditugu edo esan diogu etortzen. Orduan, ongi etorri. Eta mamixari helduko diogu segitxuan, baina aurretik pare bat ohar. Asmoa da 7:00 hasi ezkero, 7:30 ja hor behian danok tragu hartzen egotia, eta horretarako ahaleginduko gara denboria pixka zaintzen, baina bai ladou tarte bat bukaerarako galderentzako. Edozein kasutan, hitzaldi xan zehar zeoze ulertu gabe geratzen bada edo, altxau eskua eta, klasian bezala galdetu, bai? Baina bai, ulertutakoa dianak eta gerorako galdera dianak, gerorako laga. Ados? Bueno, orduan hasi gaitezen, eta ezer baino lehen igual, uste dut tokatzen dela galdetzia, zer dala eta edo zeatik galdetzen dizuegu zuei galdera hau, edo zela iritsi zaten zuek galdera honi erantzutera. Bai, ez dakit. Nik eske ikutu egin dut. Bai, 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 bai. Ez, Idurre. Bai. Idurre esan. Bai, bai. Bai, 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 ez? Ez. Ez ere? Entzuten da. Ez, ez, baina handia da, handia da. Bai, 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 bai. Ez. Bai, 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 ez. Hori, behin martxan ipinitzakoan ipini nunbaitzen, Bai, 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 bai. Jarraitu, gerturatu pixka bat, bai, bai, bai. Ah, hori izan dela. Zer ondo jarrita. Sartu boltsilloan da utzi, 1000 euroko billete batzuk ikutu behar, hori. Zito. Bueno, orduan, karteletan irakurri dugun galdera, izan daiteke euskaltzale feminista izan gabe, galdera hori dizuegu eta nola eta nolatan iritsi zarete zuek galdera honi erantzutera. Nik uste gu biok abiatzen geala, seguraski munduko jakintza guztiak bezala, abiatzen geala norberaren bizitzatik, ez? Bizitza personaletik edo pare bat galdera geure buruai egitetik, eta pare bat galdera hori, oso galdera basikoak eta sinpleak dira, eta bat da, noiz konturatzen garen euskaldunak garela, eta noiz konturatzen garen, emakumeak garela, ez da? Hori lehenengo bi galderak, eta horrek erantzun badu, eta gero erantzun hori garatzetik, dator, hurrengo galdera, ez? Noiz ohartzen gara, edo noiz, ematen dugu saltoa euskaltzale izateko, euskaldun izatetik euskaltzale izatea, eta noiz, pasatzen gara, emakume izatetik, emakume zarela kontuatzetik, feministatzat hartzera zure burua, ez? Eta lehenengo galderaren erantzunean, norberaren bizitza edo esperientzia personaletik abiatuta, bai nere kasua eta bai Idurrerena diferenteak izanik ere dia konfrontazio egoeratan kontuatzen zarela bata edo bestearen, badela zerbait hori izatea, ez? Nolabait, ez pentsatzetik horretan, halako batean esatea, ui, orduan euskaldun izatea edo erdaldun izatea edo gauza diferenteak dira, ez? Eta bigarren urratsa, euskaltzale edo izatera edo feminista izatera, baita ere ematen duzu seguraski, beste konfrontazio edo konflikto edo gatazka egoera batean, ez? Oso labur kontatuta, baina ez uste dut hemen kontatu izan detela, baina, nik gaur beldurra daukat,. Esan izan ditudanak berriro hemen Goiberren esatea, baina bueno, barkatuko didazue. Pero jende berri asko dago. Jende berri asko dago ere. Eta igual memoria txarrekoak, ni bezala, eta orduan, ba. Bueno, ni dauket kontzientzia euskalduna nintzala, 6-7 urterekin euskaldun elebakarra nintzalako, eta orduan ikastolara joateko pasa behar izate ginen auzo batetik, Beasainen, ba, bueno, 60ko hamarkadako migrazioarekin eta auzo diferenteak sortu ziren, auzoa gaina zonaldeka antolatuak, ba, extremeñoak, gallegoak, eta orduan horrelako auzo batetik pasatu behar genuen, eta ba, bueno, hor peaje bat, aduana bat egote zen, eta galdetzen ziguten tu eres española o vasca, eta esaten bagenuen española pasa egiten ginen, da esaten bagenuen vasca, ba, rollo txarra. Eta hor kontuatu nintzen, ni halako batean, ai ba, ostra, beste, baina badago munduan beste jende bat beste hizkuntza baduna. Osea, nere herrian, nere auzoan, ni harrituta, ez. Eta gogoratzen naiz hori oso txikitatik, baina bakarrik pasa behar nitzanean, ze claro, garai hartan 6 urtekin, nik egiten nituen ikastola 2 kilometro bakarrik, eh? Osea, ez zan gaur bezala, ume guztiak eskuotik, leku guzti, eta venga, segi ikastola eta segi bakarrik. Eta bakarrik pasa behar nitzanean, beti nik ez nun oso ondo ulertzen galdera, baina banekin erantzuna zela castellana, castellana, castellana. Espainola ez, castellana. Esan nola castellana. Orduan, castellana eta korrika. Eta, bueno, gero hori konpondu zan, ez zuen asko iraun konpondu zan, nire ahizpak, ba, bati txistuak inguru haiek ziolako, oso modu folklorikoan gertatu zan dana. Eta ya está, eta, bueno, gero ja ez zan peaje gehiago egon, egia da peaje hori egite zigutela euskaldunoi eta egite zigutela neskei bakarrik, eta ziela auzo hortako mutilak. Beraz, gerora egiten duzu irakurketa, esaten duzu, bueno, hor biak nahastu zian, ez da, neska izateagatik ondartzen zitzaizkigun eta euskaldunak izateagatik. Eta, bueno, gero beti esaten duten bezala, gero auzo hortako mutil horiek, lagunak ditugu, kuadrillakideak ditugu, eta euskaldun dia, eta, bueno, oso ondo konpontzen gea, eh? Osea, ez zan dramarik izan, eta traumarik ez, eta besterik gabe, gertaera arrunt bat, ez, garai hartan, baina gaur egunetik begiratuta konturatzen zara, bueno, hor ohartzen zarela, ez. Bueno, zerbait pasatzen da, hemen, ni guandik, nire inozentzian ohartze ez nintzena. Hori, eta gero ja, bueno, aurrerago beste urratsa. Nik bukatzeko parentesi txiki bat, ze uste dut polita dela, Idurre eta biok honekin hasi ginenean, eta, ba, ez dakit noiz izan, orain dela 10 urte edo gehiago, edo, bueno, ja nik zerbait publikatu nun, egunkarian uste zela, o berrian, ez berria izango zen, uste. Bueno, 10 urte. 10 urte bada, bai. Bai. Eta, bueno, holako zerbait, eta zuk EKT ze urtetan egin zenuen, Ainhoa? Bai, ama. Bai. Ba, Bueno, urte hartan, sei urte izango. EKTko klase batean, Bai. Bai. Ainhoak aipatu zuen, euskara eta feminismoa eta ez dakit zer, eta esan, ostra, bagea hiru, pentsatzen dut. Idurre ni eta Ainhoa. Klase hartan bota zunean, ez? Eta, bueno, gero ja bazoaz jasotzen, Oiartzun diferenteak, ez gehiegi, baina, bueno, leku diferentetatik badoaz kontua. Bai, ez, nik ere, jo, eske gainera biok Beasaingoak, gea, eta ingurua oso berdintsua izan dugu. Dena den, hau kontatzen dugun bakoitzean, egia da Loreak beti aipatzen duela bera, lehenago, osea, konfrontazio hori lehenago izan zuela euskaldun izatetik, eta aldiz, niretzako edo, nolabait ohartze horretan, ze, claro, da, batetik konfrontazioa bizitzea, baina baita ere bizitzea bazterreko zarela. Hau da, zerbait anomaloa, zarela. Hau da, ohartzen zara ez zaudela erdigunean edo daukazula erdigunean egoteko zailtasun batzuk, ez? Orduan, bai euskaldun izanik eta bai, emakume izanik. Orduan, niretzako lehenago izan zen emakume, izatearekin. Eta batez ere neri arazoa sortu zitzaidan, eta askotan kontatu dut, eta idatziz ere bai, futbolarekin. Bai, iritsi zelako egun bat eta momentu bat, ba, gure gelako mutilek erabaki zutena, jolas nagusia, hau da, ordu arteko, ba, gure jolasak izaten ziala, 20.000 eta 20.000 taldetxo, eta batzutan elkarrekin, beste batzutan, banatuta. Bueno, erabaki zuten, Jolasa joko bihurtzen zela, ze futbola bihurtu zan, nolabait, eskolan, ikastolan, zera, ez? Atseden garaiko jarduera nagusi, hori zela nagusi, behar zutela ia jolasleku guztia, eta gainera neskak hortik kanpo geratzen ginala, ez. Eta, claro, neri ez zitzaidan gustatu. Eta ez nintzen futbolzalea, baina, claro, nik nahi nun tokia, erdigunea, han egon, ezta? Eta, bueno, pues garai hartako inozentziarekin gogoratzen dut, erreibindikatu nula futbolean jokatzen, nahiz eta ez zitzaidan gustatzen. Eta, pixka bat alardean bezala saiatu ginen sartzen, aterarazi gintuzten, bota egin gintuzten, hiru edo lau, eta gero hurrengo urratsa izan zen eserialdi bat egitea, patio erdian, ezta. Zenbat urtekin hori? Ba, ez dakit, ez dakit, 8 bat edo hola, bueno, txiki edo ez dakit, nik uste dut ordu arte elkarrekin aritzen ginela batez ere. Eta baloikadaka josi gintuzten. Eta laugarren baloikadan, alde egin genuen, gelditu ginen bian, hola. Eta altxatu ginen, eta garai hartan, eskola komunitatean, horrek ez zuen inolako, osea, oso normaltzat, hartu zan, baina niretzako izan zen, bueno, ordurako ere baneuzkan, esate baterako konturatzen nintzen nire txisteek ez zutela funtzionatzen. Edo nik puzkar bat botatzen banun, edo Josuk botatzen bazun, oso efektu diferentea zeukala gelan, ez? Holako gauzetaz jabetzen nintzen etengabe, baina hori izan zen nolabait, zera, ez? Detonantea eta hori konfrontazio horretan eta anomalo izatean eta periferian, egotean, kokatzen zaituen zerbait, ez. Eta euskaldun izatearekin, niri beranduago, gertatu zitzaidan. Ze nahiz eta batzutan, segun ze tokitatik begiratuta badirudi Goierri dala oso toki euskalduna, baina Beasain ez da bat ere, esan nahi dut, oso toki mistoa izan da beti, gure etxepean, 9 familietatik uste dut bi ginala, euskaldunak, ginanak, ez? Eta, baina era berean ikastolak ematen zigun nolabaiteko babesgunea edo, ez genuen, nolabait harrotasunez bizitzeko, aukera ere, inkluso, ez? Nahiz eta jabetzen ginen ordurako hori ere anormalidade bat zala, baina harrotu gintezken, anomalia bat, nolabait, ez da? Baina, claro, iritsi zen adolescentzia, 12, 13 urterekin, eta hor konturatzen zea, autobusean atzeko ilaran, juteko, gazteleraz egin behar dezula. Ez euskeraz egiten baduzu, lehenengo ilara, itxusi horietara zaudela, zigortuta, ez? Eta hor ere berriro hasten da, pelea bat, ez. Oso ondo. Bueno, ohartzeaz eta kontzientzia hartzeaz jardun duzue orain arte, eta egia da, bai zuei eta beste makina bat, lekutan, bereziki feministei irakurri diegula ohartzea bai edo kontzientzia hartzea bai, baina horren ostean ahalduntze bat eta inkluso boteretze bat etorri behar dala, ez? Euskaldun eta edo euskaltzale eta feminista moduan zeren aurrean daukagu boteretu beharra, nola eta iritsi gara dagoeneko ahalduntze zerbait egingo genuen honezkero, ez? Bai, zerbait bai, baina, bueno, esan nahi dut, ahalduntzea eta boteretzea nik uste bizitza osoan, norberaren bizitza osoan, irauten duen, borroka bat dela edo bide bat dela eta kolektiboki ere bai, ez? Euskaltzale bezala ahalduntzea, Idurrek esaten zuen anomalia horretan, anomalia bat ez zarela berez, nolabait ez zeure buruari esatea, ez? Iritsi behar hori da lehenengo urratsa, ez? Alegia. Eta hau hola esanda ematen dut, bai, danok egiten dugu hau, eta hau da dagoeneko superatua dago, baina, nik esango nuke, nik, beharbada nere burua topatzen dutela tarteka anomalia hori praktikatzen, osea, gutxiago sentitzen, eta, nere buruarekin harritu egiten naiz, ez? Zertan haize adorea, o ze haizea pentsatzen, edo ze haizea esaten, edo egoera hontan zergatik, aldatu duzu hizkuntza, edo, holakoak, ez? Esan, eta oraindik ere hori oso Sozializazio prozesu horiek guztionak pertsona izateko egiten deun bide sozial komunitario guzti horietan, bueno, arauak oso barrenean sartzen zaizkizu, normalean, ez beti, baina horietako arau asko, idatzi gabeko arauak eta inork esan gabekoak, baina danok ezagutzen ditugunak eta danok barneatzen ditugunak naturalak balia bezala. Hori da menperakuntza guztien, beti esaten dugu, betiko teknika. Da zuri sinistaraztea, zuk zaren hori, egiten duzun hori, eta bereziki zaren bazterreko edo zaren txar anomalia guzti hori naturala dela. Horrek ez dauka aldaketaik, horrela jaio zara, horrela izango da. Daude hizkuntza handiak eta txikiak, hizkuntza jasoak eta herrikoiak, hizkuntza kultuak eta hizkuntza abstrakziorako gaitasuna ez duten hizkuntza. Bueno, hau denok dakigu gezurra dela gaur egun. Baina, bueno, gaur egun, bueno, aurten, 10 hilabete, 2017ak, ba, egingo bagenu repaso bat, Europan publikatu dan prentsarena, atako genituzke horren aldeko defensako deklarazioak, mordo bat, alde guztietan, ez? Orduan, hor dago, ez? Ideologia nagusia hori da denbora guztian, da emakumeekin bestean beste, ez? Osea, zu zea, gutxiago zea, gutxiago jaio zarelako eta tokatzen zaizulako, ez? Eta nahiz eta kontrako jakin, bueno, eta praktika guzti horiek aldatzea, kosta egiten da, ez? Orduan, ahalduntzea eta boteretzea, etengabeko borroka da, ez? Askatasuna etengabeko borroka da, ez? Eta nik uste dut ahalduntzea hori dela, hori da Angela Davisek esaten duena, ez? Etengabeko borroka da askatasuna. Boteretzea ere hori da. Zer gehituko nioke honi? Niretzat, eta uste dut Idurrerentzat bai, guk esaten dugunean, boteretu egin behar gea, ez? Edo boteretu ahaldundu. Bueno, gero desberdinak izan daitezke kontzeptuak, baina, bueno, ahaldundu egin behar gara, ez da? Osea, nor bere bizitzan, da bizitza kolektiboan, da politikoan, sozialean, kulturalean, guztietan, ez da? Nik uste dut hori helburu bat dala, helburu orokor bat. Eta galdera da, helburu horretara edo bide horretara nondik iristen garen, bai? Eta gu iritsi gara, euskaltzaletasun eta feminismotik. Beste norbait iritsiko da beste nonbaitetik boteretze horretara. Eta, bueno, nik uste bide guztiak dira zilegi. Hori bat, bigarrenak suposatzen du hau horrela baldin bada, edo nik horrela dela uste dut, esan nahiko luke, bueno, feminismoaren lorpenak, bere lorpen jakinak eta, bueno, gero oso zabalak diala, baina, bueno, demagun, lorpen jakinak haratago feminismoak zerbait gehiago lortu behar duela. Eta euskeraren normalizazioaz haratago, hizkuntzaren normalizazio hori edo, bai, edo, baldintza guztietan, norma erabiltzeko, ingurune soziolinguistiko bat lortzetik harago, euskeraren borroka horrek zerbait gehiagotarako balio behar du. Hori da gure posizioa. Nik ez dut esaten hau guztiontzako horrela izan behar du nik, ez. Niretzako ederra litzateke hori izatea, ez esatea, begira, ni euskeraren normalkuntzan nago, eta honek ekartzei ni pertsona bezala boteretzea, herri bezala, kolektibo bezala, auzokide bezala, ikastolako guraso bezala, baina ez euskeragatik bakarrik baizik eta gure harremanak izango direlako osasuntsuagoak, justuagoak, bizigarriagoak, saiatuko garelako beste mota bateko proiektuak egiten, saiatuko garelako beste hezkuntza bat egiten, beste modu batean funtzionatzen, gure ze horretan, ez? Ta azken finean, boteretze edo ahalduntze horrek, bai feminismotik, euskaltasunetik edo beste nonbaitetik, eramaten zaitu nolabait borrokatzera, herritar eta hiritar bi kontzeptu diferentea dira, baina, bueno, bezala, eskubideak izatera. Esan nahi dut, feminismoaren kasuan edo emakume izatearen kasuan edo, euskaldun praktikante izatearen kasuan, bai, nolabait, eskubideen murrizketa bat bizitzen duzu. Ni epaitegira noa eta esaten diate, egin zazu espainolez, edo esaten diate, bueno, egin zazu euskeraz, baina, bueno, nahi bazue epaiketa irabazi hobezu espainolez egin, ez? Bueno, hori esan nahi dut, bada modu bat esateko, bueno, zu euskaldun hiztun zaren zure eremu horretan, hemen ez zaite horrela sartu. Bai, beraz, hemen ez daukazu toki hori. Beraz, kasu horretan eskubide gutxiagoko pertsona bat zara. Bale, gero danok gara erdaldunak, espainoldunak edo frantsesdunak, edo danok gara, eh? Beti daukagu rekambio bat, Nolabait, eskubide horiek ezartzeko, baina bueno, azken finen bortxatutako, beste bortxatutako edo nahitako, baina hor salto bat dago, ba, beste batzuk eman behar ez dutena, ez? Eta emakume izateakin gauza berdina, ez da? Ba, bueno, badakizu leku batzutan, ba, sarrera, ba, ez dago esplikatu beharrik, baina bueno, nondik abiatzen garen eta ze espektatiba ditugun gure alabentzat eta gure semeentzat gaur egun uste dut oso diferenteak direla, eta badakigu gure semeak, arrakastatsu izateko agian ez di izango, baina bueno, ate bat irekita dutela eta gure alabak, ba, konplikatuago izango dutela, eta gainera batzutan ez digu ez da desiatuko, ez da pentsatuko ahal dutenik, ez? Beraz, hor badago injustiziaren zera bat. Beraz, eskubideen planora eramaten gaitu honek. Bai, ez da hainbeste, ez ni naiz, ni euskaltzalea naiz, eta ni, azken 20.000 urtean euskaraz hitz egin da, edo ez dakit zer, edo hau eta beste. Oso diskurtso baliagarria, baina uste dut hori aina, edo hori baino importanteo esatea, eske ni borroka honekin nolabait ukatzen zaizkidan, eskubide batzuen borrokan nabil, ez? Eta beste borrokarekin ere bai, ez? Bueno, ba, sinple esan da azkenean nolabait, bueno, ba, demokrazia, hitz zoragarri hau, demokratizatzeko bideak dira, bai feminismoa eta bai, euskaltzaletasuna, ez? Eta orduan, ba, boteretzeko bideak zentzu horretan, bai? Euskaldun bezala, baina baita pertsona bezala, herritar bezala eta hiritar bezala, ez? Eskubide du sujetu bezala. Eta, bueno, neurri batean gainaz, eskubidedun sujetu izateko bide horretan, ba, hizkuntzak adibidez planteatzen du guk hiritartasuna gaur egun ulertzen dugun hori horren mugatik kanpo egon daitezkeen bestelako hiritartasun batzuk. Edo seguraski askoz inklusiboagoak, zabalagoak eta beste, eta feminismoak beste hainbeste, bai? Bueno, seguraski eraldaketa proposatzen duen edozein mugimendu eskaintzen du hiritartasun zentzu zabalagoa, inklusiboagoa, berdinzaleagoa, diferentziak onartzeko gaitasun gehiago izango duna, eta ez hainbeste, ba, gaur egun jartzen zaigun hiritartasun hori, ez da, nolabait, neurri handi batean hizkuntza bakar nagusi batekin, oro har, genero oso jakin batekin, funtzionamendu oso jakin batekin, azal kolore batekin, maila sozial edo eta jatorri eta zatozen tokien araberako, ba, muga handiko hiritartasun zentzu batekin, ez. Orduan, bueno, niretzako borroka nahiko orokorra da. Bai, bueno, Loreak oso ondo azaldu du, baina bueno, nik azpimarra jarri nahiko nuke Loreak azaldu duenaren ildotik eta pixka bat zure galdetegia jaso nuenean, ez? Zertan ahaldundu edo zertan boteretu. Azken aldian, bueno, hitz hauen inguruan sortu zaidan zalantza batekin, ez? Uste dut Mariluz Estebanek berak ere aipatu izan duela, ez? Ahalduntzeak, batez ere ahalduntze hitzari lotuta, ez ote garen ari coacharen, zera, ez? Kultura horretan sartzen, zeinetan, munduari aurre egitea, ba, bakoitzaren esku geratzen den. Hau da, ni ahalduntzen naiz, hau da, ekintza ia individual bezala, ez? Ahalduntze hori, eta ahalduntzen naizenez, nire ekimenez, ba, nigan hasi eta nigan bukatzen den zerbait da, ez? Mundua eta ni. Uste dut horrek ez digula bat ere balio, ahalduntzearen irakurketa horrek. Alde horretatik aski gehiago gustatzen zait boteretzearena. Boteretzeak badaukalako, askotan aipatu izan dugun bezala, askoz ere zentzu kolektiboagoa, ez? Eta benetan, boteretzeak egiazkoak izango badia, kolektibitate horretatik pasako dira edo bestela, gezur batean murgilduko gea berriro. Aspektu guztietan, bai euskalgintzari lotuta nere ustez, eta baita ere, feminismoaren baita. Esan nahi dut, egin ditzakegu, euskaldun banako eskubidetuago batzuk, gerta daiteke hori, egin ditzakegu, emakume, libreago edo erabakimen handiagoen jabeagokoak, baino, osotasunik ez bada, geratuko da, ba,. Berriro ere, lehengo eskema berdintsuan. Are eta okerrago, tranpatiagoa izan daitekeelako. Orduan, nire ustez oso inportantea da ahalduntze edo boteretze, nik esaten dut, gehiago gustatzen zaite boteretzearena dimentsio kolektibo hori izatea ezinbestekoa delako, ezta? Orduan, zer inplikatzen du niretzako boteretzea? Boteretzea era berean norberegandik hasten da, pertsona bakoitzaren, bueno, ez dakit pertsona bakoitzarengandik hasten den, baina bai pertsona bakoitzean mamitzen dela. Ze batzutan esatean berriro coacharen zera ez, hizkuntzan erortzen gea, ez, norberegandik hasi eta pertsona bakoitzarengandik hasi eta gauza horiek esaten ditugunean. Hasi ez, baina bai mamitu beharko litzatekeela boteretze hori pertsona bakoitzarengan. Eta pertsona bakoitzarengan boteretze hori mamitzeak esan nahi du denok gure erabakimenean irabazi behar dugula. Nolabaiteko gure buru-gorputz jabetzetan irabazi behar dugula, gehitu egin behar ditugula, ez? Gure erabakitze ahalmenak. Eta hori kolektiboa izan dadin, egia da, momentu honetan botere harremanak banatuta dauden bezala, inplikatzen duela batzuk utzi egin beharko dituztela, ez? Beraiek momentu honetan dituzten botere esparru batzuk edo pribilegioak beste era batera esanda. Orduan, ahalmentzea eta boteretzea, nahiz eta norberaren ekimenak izan dezakeen garrantzia, nik uste dut oso presente eduki behar dela dimentsio kolektiboa, eta batez ere ikustea eta etengabe begi bistan eukitzea edo denentzako balio duela edo bestela gezurrezkoa dela, ez? Eta horregatik lotzen da, ez? Ezinbestean demokratizazioarekin, ez? Hau da, denok edo nolabait botere esparru horiek, botere aukera horiek modu justuagoan partekatzearekin. Ados. Paralelismoen inguruan bagendukan ere zeozer esateko, baina egia da igual hasieratik ere paralelismo horiek agertzen ari diala, ez? Bai zapalkuntzetan, gero igual zer egin behar dugun horretan. Ui, ui, ui. Ze egin beharko genukeen bai feminismotik eta bai euskaltzaletasunetik ere honei aurre egiteko eta ahal dala batera, hori aztertuko dugu gerotxo, baina galdetu nahi nizuen eta lehen Loreak hasieran aipatutako hortatik, hogeita lau urte badia EKT egin nauela nik, ez, eta zuek honen inguruan hizketan hasi zinatela. Eta gerora etorri dira idatzi batzuk eta etorri dira hitzaldi batzuk, baina igual oker egongo naiz edo nire iritzia bakarrik izango da, baina iruditzen zait euskalgintzak nahiko berandu heldu diola gai honi edo heldu diola feminismoak ekarri ditzaken irakaspenen inguruan horri begiratzeari edo ez dakit ze iritzi duzuen. Bueno, euskalgintzak eta munduak oro har, ez? Bueno, ez dakit. Bueno, pixka bat, euskalgintzak zergatik heldu dion orain eta ez lehenago, daukagun testuinguru historiko eta orokorragatik esango nuke. Nik uste dut alde batetik bizi dala ezkerraren krisi handi bat, munduan esatera nindoan, baina ausartegia iruditzen zait, eta esango dut mendebaldean behintzat, ez? Oraintsu arte erabilitako paradigmek ez dutela asko balio azken urteetan, batez ere 2008an, ez, hasi zan bisualizatzen, ez, krisia esan dioten, zera, ez, estutze berri horrekin, eta badirudi gainera gaindituta daukagula eta estutzea hor dago, ez, paradigma aldaketa bat dago hor ere ziur aski, ez da, kapitalismoa beste toki batzuetara doa, eta ezkerrak edo orain arte ezkertzat ulertu dugun horrek dauzkan tresnak horri aurre egiteko nik uste dut egunero ari garela ikusten nahiko hutsalak gertatzen ari direla, ez. Hori batetik, pixka bat foko zabalean, eta gero Euskal Herrira etorrita, garai berriak, ez? Esan nahi dut, gatoz, azken 50 urtetan, edo 60 urtetan, eduki dugun historia eukitzetik, nolabaitena oso korapilatua gatazka armatu baten inguruan, Hori bukatu da, edo beste leku baten dago hori ere. Eta nik uste dut bi krisi horiek bat egiterakoan, besteak beste erraztu duela feminismoa zena aspalditik hor dagoen eta egiten dituen proposamenak eta orain oso berriak iruditzen zaizkigunak aspalditik datozen, beste begi batzuz ikustea. Esate baterako orain gertatzen ari zaiguna Kataluniara begira, desobedientzia zibilaren mugimendu guztiarekin. Hemen ere izan dugu, baina orain begi berriz ikusten dugu. Ez, nik uste dut krisi horrek eragiten duela eta euskalgintza, dago txertatuta, bi krisi horien erdian nolabait, ez? Esan nahi dut, munduan gertatzen den horretan eta Euskal Herrian gertatu zaigun horretan. Gero, diskurtsiboki, nik uste dut, momentu baten, claro, bazterrean gaudenoi, anomaloak gaudenoi, beti pasatzen zaiguna da gure burua justifikatzen egin behar dugula. Orduan, beti eman behar ditugu argudioak eta arrazoiak esateko zergatik egon nahi dugun erdian edo adierazteko zergatik ean besteak haina. Hau da, egin behar dugu sekulako konbentzimentu ariketa, ez? Besteek, zera, ez? Berez, edo berezkotasunetik, ustezko berezkotasunetik, dakartena, ez? Eta orduan momentu baten, euskararen inguruan ere herrigintzari lotuta, ez dugu ahaztu behar, ze batzutan, hau guztia pentsatu behar dugu berriro ziur aski, ez? Herrigintzak ze lotura duen hizkuntzarekin, abertzaletasuna, osea, gauzak ez dira airean sortzen, nahiz eta gero desbinkulatu nahi izaten ditugun, eta hizkuntza alde batetik utzi eta ez ezagun politizatu, eta holako gauzak, ez, biltzen ditugu eskuartean, baina nik uste dut holako momentutan, hau da, krisiak eta sortzen direnean, berriro sustraietara jotzeko garaia iristen zaigula eta gauzak abiaburutik pentsatzekoa, ez. Eta momentu hartan, edo orain dela 60 urte, hizkuntzaren auziari eman zitzaion erantzun bat, garai hartako ikuspegi, ez dakit, ideologiko, kultural, zibilizatorioari, erantzun bat ematen ziona, eta ziur aski gaur egun ez digu balio, ez. Neri umetan liluratzen nindun esateak, ez dakit, ez, Loreak askotan jartzen duen adibidea, ez, baino, ez dakit, hizkuntza zaharrenaren mito horre guztiak, bururatzen gintuen, edo nolabait, garaiko pentsamentu, sakoneko pentsamentuaren ildoan oso errotuta zegona, modernitatea, baina era berean, modernitate horrek kutsu erlijioso handia zeukan, eta denok ikusten genuen gure burua misio batekin, eta salbatze ahaleginekin, eta orduan, jo, hizkuntza bat salbatzeko edukitzea, eske umeentzako ere erakargarria zen, ez? Baina, claro, gaur egun, ziur aski horrek ez digu balio. Beste nolabaiteko hitza, beste nolabaiteko justifikazioak, no, beste nolabaiteko diskurtsoak, asmatu behar ditugu, ez? Eta ziur aski feminismoak ekartzen diguna nolabait askatze kolektibo hori, askatze individualetatik pasatuta, ze lehengoak zeukana zan hori misio horrek lotzen gintuen etengabe hor sakrifizio batera eta talde batera eta pixkate gotorra zan, hobeto txertatzen da agian, ez? Gaur egungo munduarekin. Orduan nik uste dut, konfluentzia hori ez dala, euskaltzaleak bereziki matxistak izan dialako, baita ere, euskaltzale matxista asko ere egon dira eta badaude, ez? Baino ez dakit, bestelako ismo eta tokietan, baino gehiago, ez? Gehiago dela, zirkunstantziala edo koiunturala, nolabait esaterako, ez? Zein zen galdera? A ber, zergatik. Ez dakit. Hola, bai. A ber, orain arte zergatik. Bai. Bai. Eskuinerantz, bai. Idurrek esplikatu duen horren haritik nik bakarrik gauza bat gehitzearren o errepikatzearren, baina, nik uste dut gaur egun Euskal Herrian, bizi dugun, garai diferente baten gaude, ez dakit berria edo zaharra da, baina diferente baten gaude, Eta garai horrek ekarri duna da, alde batetik, seguraski, ziurgabetasun handiak, oro har, uste dut gure eguneroko bizitzetan, osea, egunero bizi dugula ziurgabetasuna, gero eta handiagoa da, bihar ze egingo dugun, ez dugun egingo, bueno, guk igual zerbait, baino ni pentsatzen nere semeak, auskalo, eta, bueno, esan nahi dut, garai batean, bueno, jaio, lan egin bizi, bueno, gutxi asko markatutako patroiekin funtzionatzen zen, da gaur egun ez dakigu ezer, esan nahi dut, lan ingo duzu eta soldata iritsiko zaizu, ez zaizu iritsiko, lanik edukiko duzu, ez duzu edukiko, joan beharko zara Alemaniara, etorriko zea, ikasiko duzu, balioko dizu, ikasketa horrek, esan nahi dute, handik urte betera aldatu egingo da ikasketa hori, ez du ezertako balio ikasitakoak, bueno, uste dut gaur egun bizi garela oso, eta hori igartzen dala gure harremanetan, gure funtzionatzeko moduan, gure harremanetan ere bai, bueno, beti halako, bueno, ez dakigu, ez, sekula etorkizuneko proiektu, lehen egite zian proiektu luze horiek, bueno, nik hau egingo dut, eta kotxe hau erosiko dut, eta etxe hau erosiko dut, eta biziko naiz hemen hil arte, uste dut gaur egun hori ere ez zait ona zan, o txarra zan, baina gaurkoa askoz hobea ez da, hori segurua da, ez. Orduan horrek ere ekarri du ziurgabetasun handi bat, ez? Eta ziurgabetasun horrek orduan, bueno, batzutan, ekartzen du, alboan edo bazterrean edo ahaztuta zeuden gauza batzuri garrantzia ematea, ez? Eta, nik uste dut feminismoa adibidez, hortik sartu dela, edo hortik onartu dutela batzuk, ez? Esan dutenean, jo, eske besteanak, frakaso absolutu bat izan da, ez? Esan nahi dut, gure aurrerapenaren zentzua, ez? Osea, lan egin da lortuko duzu, gezurra. Oain hemen bizi gara eta gure seme alabak gu baino hobeto biziko dira. Gezurra, ez dut uste, ez dakit, igual bai. Baina, bueno, dana ez, aurrera goaz, eta orduan galdera egiten baduzu, aurrera goaz, benetan? Osea, hori ja galdetzen baduzu, goizeko 9:00 jekitzen zeanen, ez, o atzera goaz, ez da? Ni hobeto bizi naiz, okerro bizi naiz, orduan horrek, permititzen du, bazterretan zeuden beste pentsamendu batzuri ere nik uste dut aukera ematea. Eta beste alde batetik gure egoera konkretua, seguraski, ETAren jardun armatua gelditzea, nolabait, zein nola esan, gordeta edo beti, gerorako utzita zeuden debateak mahai gainean jartzeko aukera eman du. Danok txipa aldatu dugulako, eta da, orain dela, 10 urte, 20 urte feminismoak egin zentu zen, eta esango zizuten, bueno, bale, txoakei utxio, eta goazen, hemen zein da asuntoa, ez da? Eta gaur egun, zein da asuntoa, ba, inork ez daki. Eta orduan, da momentua, zein da asuntoa gu badakigu. Bai, gu badakigu. Orduan, jarri dezagun, ez da? Eta uste dut, puntu horretan gaudela. Oro har. Bueno, asuntoa hori izan da, asunto horri helduta, aipatu dituzu, ez da, diskurtsoa, aipatu duzu demokrazia, justizia soziala, eta horrek badia segurutik feminismotik euskalgintzara ekartzeko irakaspen batzuk. Bueno, hortan, bide bat egiten hasteko aukera eduki dezake behintzat euskalgintzak, bestelako diskurtso batzuk lantzen. Beste ze irakaspen ekar ditzakegu, ez igual feminismotik bakarrik, baina bereziki feminismotik. Euskalgintzara. Bai. Oraingoz, gero zabaldu ingo dugu orokorrean, baina bueno. Bueno, nik uste, a ber, egia da, euskalgintzak, bueno, euskalgintzak eta oro har gu euskaldunok eta batez ere, gutxienez erabakimenaren jabe izan nahi dugun, euskaldunok eta herri izatea errebindikatzen dugun, euskaldunok, lugorri garai batean, gaudela, ez? Eta, bueno, justu aurretik, esan dugun, horregatik, guztiagatik. Orduan, galderak, planteatzeko momentuan, gaude, eta ziur aski orain arte egindako gauza guztiak zalantzan jartzeko puntuan, gaude, eta askotan igual, gutxiesteko joerarekin. Ez? Egia esan, gu hasi ginenean honekin pentsatzen baita, jo, esan genuen hasieran, eske euskalgintza, eske ze zaharkitua, ze zaharra, ze ez digu ezer berririk ekartzen gure alaba eta semeei esplikatzeko ez daukagu hitzik,. Baina gero jartzen zea bigarren buelta baten pentsatzen eta pasatu dan guztia ere ez da txarra eta egon da ekarpenik eta egin dira gauzak, ez? Eta nik uste dut euskalgintzari ere aitortu behar zaiola, gu hain esaten ari garen demokrazia eta justizia sozialaren parametro horietan jartzea hizkuntzaren gaia lehendik ere eta aspalditik ere, agian beste hitz batzuekin, baino egina duela. Ez da, gauzak ez dira konstanteak izaten, hola, txiribueltak ematen dituzte, ez? Eta ez da ere monolitikoak, adarrak sortzen dira, gauza batzuk ondo egiten dira, beste batzuk gaizki, beste batzuk erdipurdi, baino ariketa hori ere egina dago, ez? Nolabait aitortzak egitea ere inportantea dalako, eta batez ere, nolabaiteko krisi eta logorri garaietan sentitzen garenean. Hori esanda, bai, nik uste dut, pixka bat egin beharko genukeela dala garaia garbitzeko, ez? Ze hainbeste urtetan, dena nahasten da. Esan nahi dut, landutako uzta onarekin batea belar txarrak ere sortzen dira, ez? Eta igual bada momentua, zer zaigun baliagarri eta zer ez zaigun ikusteko. Eta hor feminismoak ematen digu igual klabe batzuk lehendik ere egina zeuden ariketa batzuetan zertan asmatu den eta zertan tira egin gehiago fintzeko, ez. Eta, bueno, guk behin baino gehiotan esan izan dugu, feminismoaren ekarpen importantetako bat dela, nolabait, momentu bat arte emakumeena soilik zen arazoa, partikularrarena identitate kontu bat zena, hau da, nortasun zehatzekin lotzen zena, unibertsalaren parametroetara eramatea. Hau da, jendartera eraman eta esatea hau guztion ardura da. Hori plano idealean, ideien planoan. Hori behintzat, uste dut, feminismoak eskuarki egina daukala. Gero oso eztabaidagarria da hori errealitatean eta eguneroko politiketan, eguneroko jarreretan eta nola gauzatzen den, eta zenbateraino den egia, eta zenbateraino ez, eta zenbateraino gainera batzutan erortzen gean berdintasun faltsuaren diskurtsoetan, eta gauza horiek ze arrisku daukaten eta ez. Baina nolabait kolokazio politiko bat egin auziarena, ez. Eta uste dut euskalgintzak ere urrats hori egitea oso importantea dala, ez. Ez euskeraren arazoa, baizik eta herri honetako edo komunitate honetako hizkuntza hautu eta gestioaren arazoa erdigunean jartzea. Eta esatea hau denon arazoa da. Eta benetan demokrazian sinisten badugu eta justizia sozialean sinisten badugu, hau oso modu txukun eta onean kudeatu behar da, ez? Pixka bat hor ikusten dut nik hola, ekarpen nagusia, ez? Kolokatzeko momentu honetan behintzat auzia. Bai, azkenen hemen galdera bat sortzen zaigu, lehen uste dut horrek aipatu duela, ez? Ze herri nahi deu, eta ze herri nahi deu esan nahi dugu. Esan nahi du, osea, ze herri gu, Osea, ez dira ente abstraktuak, hizkuntza ez da abstraktua, hizkuntza gu gea. Eta orduan ze komunitate, ze herri, nahi komunitate baino gehiago herri gustatzen zait, ez? Ze herri nahi deu, ze gizarte, bai? Eta hori nola eraikiko dugu. Eta uste dute euskalgintzaren eta feminismoaren proposamenak maila horretan tratatu behar direla, ez? Eta ezin dela herri bat imaginatu, ze herri izan nahi dugun, ez behintzat nik imaginatzen dudan herria edo nahiko nukeen herria, ezinezkoa dala ulertu ez bada euskararen normalizaziotik eta feminismotik pasatzen. Zergatik? Biak direlako oinarrizko bi berdintasun basiko lortzeko borrokak, eta aldi berean hizkuntza gehiagoren kudeaketa eta Identitate, genero identitate eta bestelako diferentziak kudeatzeko nolabait, paradigma bat ematen digulako, ez? Eta seguraski orain arte, herriaren kontzeptu horretan, bi elementu hauek ez dut esango erabat kanpo egon dianik, baina dexente marginalak izan dira. Bueno, bolada batzutan, seguraski, edo gune gogor batzutan edo hizkuntzarenak zentralidade bat izan du, baina izan da kostata gaur egunera arte ekarri dan diskurtso bat, ez? Ze, diskurtso hau sortzen da pixka bat 56an, eta, osea, ja pasa dira urte batzuk, ez? Eta, borroka askorekin iristen da, hizkuntzaren zentralidadearen, pentsamendu guzti hau gaur egunera ekartzea. Gaur egun planteatzen zaizkigun arazo nagusienak herrigintzan, asko izan daitezke eta igual hanka sartuko dut, ez? Baina bat da nola biziko gean. Osea, nola biziko gean ez hainbeste ekonomikoki hori ere bai, noski, eta materialki eta guzti hori. Baina, hortaz, ardura hartzen da, ez? Eta jendeak hitz egiten du, eta, esan nahi dut, da nola biziko gea bestearekin. Alegia bestea nor da bestea, bai? Bestea ni da, o gu gutarra da, o ez da, o, osea, gure etxepean bizi dian familia guzti horiek, zeintzu die gutarrak, zeintzuk ez dia, nola biziko gea? Ze harreman, ze arau sortuko ditugu, bizitzeko ondo eta bizitzeko modu justo batean, ez? Eta uste dut hori dela galderetako bat, eta orduan gure etxepean bizi die, gizonak eta emakumeak, edo gizon eta emakume deituak, eta beste edozer, eta bizi die behar bada hizkuntza diferentetako jendea, ezta? Etxepe hori nola kudeatuko dugu, guztientzat izan dadin, bai? Kudeaketa hori, ondo pentsatu behar da, eta uste dut bai feminismoak eta bai euskararen zentralidadeak ematen digula hori modu justu batean egiteko bi leku, bai? Ze, jakiteko zer dan justua, oso ondo aztertu behar dugu nun gauden, alegia nun dauden justizia, bai? Esan nahi dut, esaten badugu gizon emakumeen arteko berdintasunak, esan nahi du, ez du esan nahi, esan nahi du berdinak izango garela, baina berdinak izateko, esan nahi du, norbaiti aukera gehiago eman behar zaizkiola, ezta? Esan eta analisi hori egin eta gero, ez? Ze askotan esaten da, hemen hitz egingo da bakoitzak nahi duen hizkuntza. Bueno, bai, nahi duna gaur egun, nahi dunan kontra inork ezin du ezer esan, gaur egungo gizartean, ze dana da, nik nahi dut, nik nahi dut, nik nahi dut, nik nahi dut, ez da. Bale, nik ez dut esango. Baina, gero zenbateraino da nik nahi dut edo zuk erabaki zu, edo zeinek erabaki. Baina, hizkuntzak berdintasunean hitz egingo du. Esaldi hori esatea absurdo bat da. Ze hizkuntzak ez daude berdintasunean, bai? Orduan, uste dut, ariketa hori egin behar dela beste leku batetik, ez da? Eta pentsatu, hori zein dan boteretzeko balio dizun hizkuntza gaur egun hemen, ez da? Edota feminismotik, beste hainbeste. Gizon eta emakumeak berdina dira eta hemendik aurrera danok berdinak izango gara. Bueno, bai. Esaldian bai, baina errealitatean ez. Beraz, nola lortzen dugu? Seguraski berdintasun hori lortzeko desberdintasun batzuk sortu behar dira. Hizkuntzan eta generoan eta beste eremu batzutan, ez? Eta uste dut galdera nagusia hori dela. Orduan, galdera nagusi hori erantzuteko, uste dut Iduro eta biok konbentzituta gaudela, ezinezko dela galdera horri edo planteamendu horri soluzio bat ematea, ez bada euskaratik pasatzen, ez bada generotik pasatzen. Eta euskaratik pasatzea esaten dugunean da, nola tratatuko ditugu hizkuntza guztiak. Bai? Hori da galdera, bai? Euskararen normalizazioa erdietsiz. Eta integratzaile izan dadin. Eta, badakigu hizkuntzen ekologiak ondo demostratu den bezala, hizkuntza hegemoniko bat erabiltzen dan aldiro haren aldekoa dala, eta beste guztien kontrakoa, ez? Eta hizkuntza txiki bat erabiltzen duzun aldiro, gainontzeko hizkuntza txikiak eta handiak ere ate beretik sartuko dira. Gauza berdina feminismoarekin. Emakumeen alde edo, esango dugu, menperakuntza edo bazterreko egoera baten alde egiten duzun guztitik, ate hortatik sartuko dira danak, bai? Eta, hegemoniako pertsona horren ate neurrira egiten duzun ate hortatik sartzen dira bakarrik sartzen direnak. Eta seguraski hegemoniako pertsona hori guk gizona esaten dioguna, eta nolabait, no, baina da Gizonaren irudi soziala esan nahi dut, ze gizonaz ulertzen duguna gaur egun, gure pentsamenduan, gure publizitatean, gure diskurtsoetan da, edo gure boteregunetan da, gizon bat zuria, arrakastatsua, posizio ekonomiko onekoa, noski, heterosexuala, osea da, gizon bat perfecto, incluso guapoa da, ondo jantzita dijoa, ez du puzkarrik botatzen, eta, ez? Eta orduan, esatezu, baino, a ber, baino, ate hortatik zein sartzen da? Zein sartzen da? Gu ez, eta gizon hauek, ba, kostata, eta igual ez duzute sartu nahi gainaz, ez da? Eta bat interesante, oso aspergarria da. Baina, zein sartzen da hortik? Orduan, gizona erabiltzen duenen termino horietan da pixka bat baita ere, ez? Eta emakumea esaten dugunean, bueno, ba, emakumea da, nolabait inklusioan eta integrazioan eta diferentziaren onarpen totaletik datorren figura bat, bai? Biologikoki izan modu bateko edo besteko, edo pentsamendu hori nolabait aldarrikatzen duen irudi sozial hori esango genuke, ez? Orduan, horregatik die ezinbesteko bi elementu hauek. Gehiago egongo dira, bai noski. Eta ere uste dut bi hauek, nolabait zeharkatzen dutela dexente, eta feminismoak bereziki zeharkatzen duela dexente, edo genero desberdintasunak zeharkatzen duela gure gizarte antolakuntza osoa, ez? Eta orduan, hori ikusi gabe zail da antolakuntza hori hobetzea. Bueno, preparauta naukan galdera bat, eta orduan egingo diot, nahiz eta uste duten dexente erantzun debela, bai? Baina, bueno, hemen, galderia edo kartel honetan agertzen zana basan, izan daiteke euskaltzale feminista izan gabe, iruditzen zaitan interesantea lehenengo alderantziz galdetzia, gero horrek igual erreztuko dielako batzuei bigarren galderan erantzuna ere. Orduan, izan daiteke feminista euskaltzale izan gabe? Feminista euskaltzale hori da. Izan gabe. Bai, izan zaitezke. Ba, pilo bat daude. Baina, abiaburuan, aipatzen genuna, ez? Nolabait, ahalduntzeari eta boteretzeari eta lotuta, ez? Norberarengandik hasi eta norberarengan hasi eta bukatzen dien, jardun, horiekin posible da. Baina, guri ez zaigu asegarria egiten. Orduan gure erantzuna da ez. Hau da, benetako oso zaila da, eta baina, lehentxeago Loreak, oso gauza, klabe bat, esan du, ez? Gaur egun, nahi izatearen kontra ez dago apenas ezer esaterik, ez? Eta autodefinizioen kontra ere ez dago ezer esaterik. Hain justu, askatasuna ere hola ulertzen dugulako, ez? Norberarengan hasi eta bukatzen dan, zerbait, bezala, ez? Eta autuak benetan libreak, balia bezala. Hortan gaude erabat, bermeatuta, ez da. Eta bai, izan zaitezke, autodefinizioak, posible dira, nik nire autodefinizioak ere etengabe ditut pilo bat, eta gaina aldatzen ditut eta batzutan hobetzen ditut, okerrago ditut, osea, esan nahi dut, gaurko jende honen jolasen zeatako bat hori da. Baina, gure ustez ez da egiazkoa. Ez feminista, izatea euskaltzale izan gabe, eta ez, euskaltzale izatea feminista izan gabe, nahiz eta pilo bat ezagutzen ditugun batekoak eta bestekoak. Bai, bueno, feminismoak, galdera hau planteatu izan du, ez, hizkuntza minorizatuekin apenas egia esan, baina beste, osea, emakume izate beste modu batzuekin, ez, eta, bueno, ezaguna da, guk ere hortik edaten deulako, ez da, 70eko hamarkadan emakume beltzek, ez? Feminista beltzek, esaten dutena, ni zer naiz lehenago emakumea edo beltza, ez? Eta alde batetik hori, galdera, osea, ni zer naiz, emakumea edo beltza. Zuk ze ikusten duzu, ez? Nahi gara, ze ikusten duzu. Alde batetik hori, alegia bi gauza diela eta bi horiek, oso lotuta dijoazela eta ezin dela bereizi guain beltza zea, guain zea zea. Eta bigarren galdera planteatzen dutena, bueno, ba, Europako edo mendebaldeko feminismo zuri, burges hori, ba, aidana behar bada abortuaren aldeko borrokan, borroka zilegian, baina esaten dute, baina gu beltzak gea, ez gea zuriak, Gu ez gea burgesak, oso klase apalekoak gea, eta gure problema ez da abortoa, gure problema da, Afrikan eta ez dakit zenbat tokitan eraman dian, emakumeak antzuteko politika natalista guzti horiek gure erabakien gainetik eta, ez, orduan, gu ez gea feministak, hori da beraiek egiten duten galdera, ez, eta orduan, hor, buah, bai, iraultza bat sortzen da feminismoan barruan, ez? Eta, esan, feminismoa badamazki ja urte batzuk gauza emakume izateko modu diferenteak eta menperakuntza diferenteak beraz, nola uztartu edo nola bere barne sartu, ez? Orduan, feminismoak badu sentsibilitate bat bestelako menperakuntza batzuk ere badaudela. Klase sozialenak, arrazarenak, jatorriarenak, eta, bueno, hainbeste ez da. Eta identitate sexualarenak, eta hainbeste. Orduan, hortan badu esperientzia bat, beraz, feminismoak esaten du, eske inkoherentea da emakume burges zuria bakarrik defendatzea feminismoak, noski inkoherentea dela, ez da. Osea, aldi berean feminista zea, baina aldi berean menperatzen ari zea emakume bat, ez da. Beste kolore bateko edo beste klase sozial bateko edo beste, nonbaitetik datorrelako, ez dana zu zaren toki hortakoa, ez. Orduan hori ja planteatzen du. Feminismoari gehiago kostatu zaio hizkuntzara iristea, ez? Nahiz eta badauden eta batzuk esate duten, eta bueno, kultura, claro, feminismoa baita iristen da, esaten da feminismo dekoloniala, ez? Osea, Hego Amerikako, emakumeen feminismoa kolonialismotik pasatzen da, nahi eta nahi ez. Osea, beraien menperakuntzaren, zeatako bada, bueno, kolonia izatearena, baina kolonia izatearena gainera, azken 500 urtean, bueno, hori ez, en fin, sarraski absolutuekin, ez? Orduan hori beraien historiaren barruan dago, orduan ezin dute, esate dute, guk ezin dugu feminista izan hori kontutan hartu gabe. Osea, orduan, kolonialismoa sartu behar da bai feminismoan, ez? Orduan, kolonialismoan nork eragiten du, guk eragiten dugu, eta gaur egun gu bizi gea, azken 500 urtean egin dugun espolio guzti horregatik bizi gea hain ondo eta hemen gaude hain guapa eta hain zoragarri, ez? Osea, hori ere onartu behar dugu. Orduan, gure feminismoa hortik pasa behar da. Osea, sensible izan behar gea eta feminismoa bada. Beraz, hizkuntzara ere izan behar du. Hori da guk esaten duguna, guk eta jende gehiago ez gea. Ez gea gu bakarrik, baina hori ere izan behar da. Inkoherentea da, inkoherentea da. Gutxienez, eta hau ere ez da horrela, baina esatea, hemen eta gaur, bai, emakumeen kontrako, injustizia egitea eta salatzea eta horren alde borrokatzea, eta ez ohartzea hizkuntza ere inplizitu dijoala. Hizkuntzak ere inplizitu dijoazela, ez da. Eta badagoela, feminismo bat, gure kasuan, hegoalde honetan, feminismo erdaltzale, patriarkala, baina baita ere linguistikoki hegemonikoa. Eta, bueno, horrek egin behar du ispiluan begiratu eta esan, bueno, nik zer esan dezaket beste hizkuntzen aurrean, zapaltzen ari naizen beste hizkuntzen aurrean, ez? Orduan, bueno, nik uste feminismoa hor bide bat, irekia duela eta gero eta gehiago irekiko diela, ez? Badu ja paradigma bat holako gauzak, eztabaidatzeko eta aurrera pausoak emateko. Eta hizkuntzarekin, lotuta, gune, bueno, batez ere gune euskaldunetan, gune mistoetan, esate baterako, bueno, proba egin izan dugulako, hola hitzaldiak eta ematerakoan, ez? Jendeari, galdetzea, guk hasieran kontatu deguna, ez, noiz hasi ginen planteatzen edo noiz sortzen dan kezkak, bueno, bizipena eta, galdetzea, jendeari noiz sentitu duen aurreneko aldiz, deserosotasun hori edo konfrontaziorik sentitu duen, eta jende askok oso erraz detektatzen du, hizkuntzarekin lotuta. Hau da, claro, eskolara jo nintzen, bat ere, gaztelerarik, jakin gabe, eta claro, hura izan zen infernu bat, ez? Eta ze gaizki sentitu nintzen, edo ze gaizki bizi izan nuen hori belaunaldi batek, behin da berriro, kontatzen duen gauza bat da, ez? Edo, ez dakit, gaur egun, askotan, sortzen zaizkigunak, ez, administrazioarekin, epaitegiko adibidea lehen Loreak, jarri duena, ez? Nolabaiteko hor, deserosotasun hori nik uste dut, gune batzuetan behintzat, jende askok oso erraz, nabaritzen duela ja gaur egun, ez? Eta aldiz, emakume izateagatiko,. Deserosotasun edo zapalkuntza hori oraindik inerteago daukagula nolabait esatearren, ez? Justu egun hauetan ari gea ikusten, ez? Ba, sexu jazarpenari eta lotuta, ez, Harvey Weinstein edo horren kasuak badirudi, ez? Pentsa, ez? Hegemonia zer den, ez? Kasu horretan ere, edo nondik etortzen zaizkigun boladak, ez? Hollywooden altxatzen da tapa eta gero mundu guztiak ematen du, zorionez, kasu honetan, ez? Baina nola hasten gean detektatzen, ba, genero ikuspegitik edo sexu genero sistemak sortzen dizkigun zapalkuntzak ere, deserosotasunak beranduago ari gea nabaritzen, ez? Orduan, guk planteatzen duguna edo, bueno, hipotesi moduan botatzen duguna, hipotesi baino kasi desio moduan gehiago da, ba, nola hain, ba, jende talde zaildua gean, deserosotasun batzuk nabaritzen, deserosotasun linguistikoak, adibidez, ba, horrek beak, eman beharko ligukela erreztasuna, ba, beste deserosotasun edo zapalkuntza horiek detektatzeko eta konpartitzeko. Hau da, gure gizon euskaltzale horiei denei askoz ere errazagoa izan beharko litzaiekela ohartzea ze gaizki senti daitezkeen, emakumeak, ba, halako egoera, guztietan, ez da. Eta hor ere, hor erantzungo genioke, bueno, hasiko ginateke, ja oinarri horretatik oso oinarrizkoa eman dezake, baina ziur aski gauza bat efektiboa izateko bizipen hori edo enpatia hori, nolabait pasatzea, Loreak oso ondo formulatzen du askotan, ez? Minaren, bizipena, ez? Pixka bat, kontzientzia hartzeak edo jabetzeak, minarekin, jakiminarekin, daukan, zerikusi hori guztia, ba hortik, hasi daiteke eta guk pentsatzen dugu edo hipotesi desio bezala, jaurtitzen dugu, euskaltzaletasunean, ba, errazago izan daitekela beste min hori, ba, bizia eta pasatua, delako, ez da. Normalizatutako min hori. Ze bi minak normalizatuak dira, ez dira, oso momentu zehatzetara arte min gisa detektatzen ere, edo ez dira min gisa onartzen ere, ez? Lehengoan lagun batek esaten zidan, ez? Ba hori, ez, sexu jazarpenarekin, eta ez dakit ze, eta ze, eta berak esaten zuen, jo, ni gogoratzen naiz gaztetan ere nire adinkidea da, ez? Eta parrandan atera, eta jo, igual norbaitek ipurdia ikutzen bazizun, edo ez dakit zer egiten bazizun, ba, neska lagunen artean komentatu, eta inkluso pozteko gauza bat izan behar zuela, ez da? Esan nahi dut, erakargarri zinalako, edo, bueno, ez, deskargatu egiten zan importantzia, kendu egiten zitzaion garrantzia, eta inkluso kutsu positiboa ematen zitzaion, ez? Eta ez da hainbeste denbora pasa, ez? Bai, bueno, ondo iruditzen bazaizue, 8:00 ere iritsi dira, segurutik zuek edukiko dituzue honezkero pilo bat galdera apuntauta. Orduan, ba, tarte txikitxoa bada ere zabalduko. Bestela hemen jardun egiten horrak atea. Baina batzutan cuerda ematen digutenean. Nik pixka bat buskatzeko nik kuestiotxo bat, eta, claro, orain naiz hasi zehar esatenetikan bueltaka gauza bati, eta azken puntuan mamitu duzu pixko bat Lorea. Nik duda dauket, hasieran hasi zatenean, euskaltzale koitauaren, arketipo hori irudikatzen emakumearen, ikuspegitik. A ber, nola esaten dudan hau, baina niri iruditzen zait, nire irudipena da, seguraski igual oker egongo naiz, baina gure Euskal Herri maite hontan emakume euskaltzalearen arketipoa ez dago kastaren beheko aldean. Ulertzen duzute? Osea, emakume izatetik, zapaldua izaterainoko bide hortan, euskaltzaletasunak ematen dizu, igual kultura arte, ez dakit esplikatzen ni naizen ongi, o esatzen naizen holako Ez, ez, ez. zulo bat, Ulertzen da, baina emakume izatetik euskaltzale izatera, euskaltzaletasun horrek ematen dizun kulturalki behintzat estatus bat. Non gure Euskal Herri hontan seguraski emakumeak eta euskaltzaleak ez dira izango sozialki maila bajuenen dauden, emakume klaseak. Orduan, kasu hontan, eta. Eta gurean, nahiz eta lehen, orain dela 50 urte, seguraski ez zan horrela izango, beste egoera bat bizi zelako hemen, gaur egun euskaltzaletasunak badauka estatus bat, eta ez dago behian. Hau niri iruditzen zait behintzat. Euskaltzalea izateagatik, ez emakumea izateagatik. Osea, inertziak emakumea izateak eramaten duela beraka eta ez hainbeste euskaltzale izateak. Ez dakit bonba bat jaurti dudan orain. Ez. Oso. Porque, claro, nik daukat ordu bete bueltaka horrekin, Hasieran utzi behar genizun, Iban. Eh? Hasieran jarri behar genuen galdera, ez da. Besterik gabe. Ez, galdera pertinentea eta bai, zentzua duena. Eta, bueno, behin baino gehiagotan aipatu duguna. Bueno, esan liteke, bai, euskaltzale, segun nun baita ere, esan nahi dut, Orokorrean, hartu orokortasun bat. Orokorrean esango Orokorra oso gauza, bai, nik ere orokorrean. Nik partikularrean onartzen dut hori. Partikularrean, osea, nere mundu partikularrean, eta nere mundu Bueno, gero egia da, nahiko endogamikoa gerala, euskaltzale gean momentutik, mugitzen gerala askotan... Baina, esan nahi dut, irtetzen zarenen hortik, osea, gure konfort areto honetatik dala hau, eta dala euskaltzaleak, eta hori dana, eta hor seguraski gure konfort areto horretan euskaltzale izatea, puntu bat da, osea, gure euskal kulturaren, talde horretan, edo, bueno, gure praktika eremu horietan, eta gure zea horretan, eta, bueno, ba, neurri batean, azal kolorea oso, monokolorea da. Osea, hor ez da komunitate oso mistoa ez zeak, eta baina hori ez da orokortasuna, modu guztiz. Planteatzen baldin badeu, esate genuen bezala, hiritartasun maila horretan jokatuko dan partida bat, izateko gure mundu hori, nik uste dut ez dela orokorra. Orokorra bestea da. Osea, orokorra da, bat handigoa delako beste mundua, hiztun askoz gehiago dituelako, nolabait gure komunitate horren bizkar dagoena, eta baita ere, ez da esango hiztun guzti horiek boterea dutela, baina orokortasuneko elementu hori da boterea duna. Esan nahi dut, hemen oro har, erabaki, importante guztiak espainolez hartzen dira, eta iparraldean noski frantsesez, eh? Esan nahi dut, espainolez hartzen dira, botere ekonomikoa espainolez, hitz egiten du, botere judiziala, osea, gauza importanteak bizitza honetan, edo gauza importante konsideratzen ditugun hori dana, gure hegoaldeko errealitatean, espainolez dira, ez da. Orduan, orokorra eta boterea duena, prestigioa duena, eta azken finean baliabideak dituena gauzak erabakitzeko eta legeak egiteko, eta nik uste dut, bueno, oreka horretan seguraski izango dala, osea, euskaltzaletasuna hor, galeran irtengo da. Onartzen dizut gure komunitate horretan badagoela zuk esaten duzun hori. Eta uste dut horrek eskatzen digula guri, gauzak pentsatzea eta beste modu batea planteatzea. Eta seguraski, bueno, hor badaukegu joko bat, esango dugu autodefensa eta nahi zaio autodefensa feminista momentu honetan, baina autodefensa jarrera bat eta irekitasun jarrera baten arteko talka bat uste dut badaukagula hainbat errealitatetan edo izan dezakegula, ez? Eta uste dut hori ere kudeatu behar dugula. Ni neu, nik neu pentsatzen dut autodefensa eta dena libre edo irekitasun, zera horretan, aukeran jarri hartu beharko banu bat o beste, ulertzen ez duzu nahi duten? Osea, gure komunitatea ireki eta beste, eta ez dut esaten itxia garenik, ez da gutxiago ere, ez beste inor baino gutxi, seguraski beste batzu baino gutxiago, baina nik aukera egingo nuke ireki eta borrokara, lokatzeta, borroka. Osea, gure arkadia, hoi nire iritzi personala da, gure arkadia eta gure geto eta gure euskal komunitate itxi eta, bueno, ba, ni ideia hori ez zat asko gustatzen, nire iruditzen zait gainez, ez ote dan batzutan kasi, ba, ahitzen dijoan zerbait, ez? Osea, ez daukagu beste irtenbideik irten baino, irten eta eztabaida guztiei heldu. Besteak beste gure seme-alabak irten dielako. Eta. Eta gure irten ginen, da igual etorri gara, baina ez dakit, baina esan nahi dut, munduan gaudelako, ez? Orduan, ba, horri dena erantzun behar digula. Baina guain Idurrek askoz hobeto erantzun du. Ez, nik anekdota batekin. Ez, niretzako ere oso galdera interesgarria da eta asko pentsatu beharrekoa. Gu bete egon naiz pentsatzen. Ez. Eta oso presente eduki beharreko gaia da, hain justu benetan, ba, aipatzen ditugun ahalduntzea eta boteretzea eta demokrazia eta gauza horiek guztiak gure ahotan ere ez daitezen izan hitz hutsak eta egiazkoak izan daitezen. Baina pixka bat errealitatera etorrita. Egia da, errealitatera edo, bueno, nere bizipenera, nere errealitatearen ikuspegira edo nere errealitatearen produkzio horretara. Egia da, ziur aski, soziolinguistika ariketa hola lauso bat egin eta hori sozioekonomia ariketa beste ariketa lauso batekin gurutzatuta, ondorioetako bat dala Euskal Herriko eremu euskaldunenak aberatsenak direla. Eta hortik sortzen zaigu konpleju handia eta erruduntasun handia. Baina ez dut uste horrek jartzen gaituenik orokorrean zapaltzaile ikaragarrien tokian gure hizkuntz eskubideak ez erantzuten ari naiz, eh? Eta adibidez, nere bizipena, eh? Nik ematen ditut klaseak euskeraz eta gazteleraz, bai? Bietan naiz emakume bat. Euskeraz sentitzen naiz oso boteretsu, oso. Osea, gainera, claro, ikasleekin botere harreman bat daukazu. Eta gainera impepinablea da. Osea, naiz munduko irakasle jator eta enrollatuena izan arren ere, haien gaineko erabakimena daukazu. Eta horrek ematen dizu halako desparpajo bat, egoerari aurre egiteko garaian. Gazteleraz ematen dutenean klase oso diferente sentitzen naiz. Eta sartu aurretik beti errepasatzen ditut nere S-ak eta nere R-ak. Beti. Eta nere buruari entzuten diodan bitartean gutxitua sentitzen naiz. Ez daukat desparpajo hori. Nere ustez hori bada zerbaiten seinale. Osea, bizipen hori, eta uste dut bizipen hori trasladatzen dela leku askotara. Horrek ez du esan nahi, ez dugunik, nik hau aldarrikatzen badet niretzat, ez dudanik eduki behar sentiberatasun berezi bat besteen zera, ez? Minak, ezinak eta zapalkuntzak egiterakoan. Baina eremu oso euskaldunetatik datozen ikasle horiek, baina egia da, osea, hori Leioan buelta bat ematea nahikoa da kazetaritza fakultatean ikusteko nolabait Euskal Herriaren mapa sozioekonomikoaren banaketa, ikasleek ekartzen duten ekipamendu zera teknologikoari behatuta, ezta? Esan nahi dut, nolabaiteko toki euskaldunenetako horiek datoz, ba, aimak, ez dakit zer, dakit zer, bueno, ba, gureak baino, irakasle onak baino ekipamendu hobeekin. Bilbo handira, eta batez ere ezkerraldera zenbat eta gehiago hurbildu eta gaztelerako klasean zenbait eta gehiago murgildu, bestelakoak gehiago aurkitzen dituzu. Gaztelerako klasean hala ere, haiek bezain aberatsak ere badaude eta asko, eta aberatsagoak ze hor ere batzutan distorsionatu egiten dugu. Baina, bai, badago diferentzia bat, eta honekin zer esan nahi nun? Ah, baina era berean, ez dakit nolako ekipamendua daraman ikasle euskaldun hori tokatzen zaionean gazteleraz zerbait aurkeztea besteen aurrean lotsatu egiten da. Nahiz eta poderio guzti hori eduki. Eta kontrako noranzkoan ez da gertatzen, nahiz eta ikasle hori murritzagoa izan bere hizkuntz ezagutzan. Ze jakingo du asko jota gaztelera eta ingelesa, eta ingelesean parekatuko da ikasle euskaldunarekin, eta gaina hizkuntza bat gehiago daki. Baina hor oraindik daukagu asimetria izugarri bat, ez. Eta hortaz ere nik uste dut pentsatu behar dugula. Bai, nik uste dut hor, zea horiek, menperakuntza horiek, eta hor intersekzionalidadeak ondo esplikatzen du, ez? Hor korapiloak gertatzen dira, ez? Esan nahi dut, ni txuri bezala eta noski bertako bezala eta ustez klase ertaineko edo, bueno, bai, ez da, bezala, ni inposatu naiteke, ba, ez dakit, Perutik etorritako kamarera bati, ez da? Osea, nik Bai, ba naiz, ez da, hor diferentzia evidentea da, ez da? Osea, ikusi duzu taberna batean, ez? Hau ze posizio sozialekoa da eta beste hau, ez da? Hau da etorkin bat, azal kolore ilunagoa du, eta hori, baina linguistikoki igual nere gainetik jartzen zait. Erdera badakar, eh? Ba, hainbat hor beste hizkuntza batekin ez, seguraski. Esan nahi dut hor, korapiloa, buruz buruko korapilo horretan, ba, gertatzen dira gauza asko. Eta kamarera hori, kamarero bat baldin bada, bueno, ba hor, beste korapilo bat sortzen da. Guk hoi batzutan aipatzen dugu hitzalditan da, eta galdera egiten dugu, ez? Nola askatzen da korapilo hori, bueno, ba, modu justu batean, ez da? Eta, bueno, normalean askatzen da, edo ez da gehiago korapilatzen denok espainolez egiten dugulako. Bai. Orduan, bueno, ba, nik, beste hizkuntza batea jotzen dut, eta bueno, ba, hor soluzionatzen da. Baina, bueno, hor geratzen da korapiloa, ez. Baina, nik uste dut, korapilo horiek egunero ematen diela, eta hor badaudela, ba, menperakuntza diferente horiek, baina bai, bai, onartzen dizut zentzu horretan horrela dala. Baina seguraski baita ere, Euskal Herrian segun eta nun egoera diferenteak izango dira, baina, botere ekonomikoa edo klase sozial, altua oro har espainolez, espainolduna da. Oro har espainolduna da. Ja, paradoja bat da orduan. Claro, eske Klase sozial paradoja bat da. B, B, B-ian dagoena da emakumea eta ez da euskalduna. Euskal Herrian. Bai. Bai. Claro, konplexua da, konplexua da. Paradoja baten bizi gehala alde hortatik. Normalean bai, edo izan daiteke amona elibakar bat ere, eh? Euskalduna. Bueno, baina, Esan nahi dut, Bai. bai, arketipo bat bai, jarri beharko bazenu, bai, ez zenuke bai, hartuko amonarena, baizik eta, ez, etorkin batena, ez dela euskal hiztuna, ez ez. dauka diru puta bat, eta emakumea da. Hori da B B-ian dagoena. Eta gainera dago bananduta eta, lau seme-alabatxo. Bai. Bai, baina harreman horretan, berarekin daukazun harreman horretan, ba, lau mailatan gainetik zaude, berez, osea, zure presentzia hutsez gainetik zaude, ez berez putakume bat zarelako, baizik eta, bueno, putakume izatea zure baitan dakarkizu zure kulturaren hori egin duelako zure kultura, esan nahi dut, zure presentzia hutsez, zuria baldin bazea, inposatzen ari zea. Osea, ulertzen dago, ez? Presentzia hutsez. Osea, bai, ez, zu Afrikara zoaz eta zuria zea eta ezin duzu esan, jo, eske gaizki begiratu jate. Hombre, hombre, 500 urteko historia, ez? badago beste, ez Bai, dakit, bueno, bukatzeko orduan, hor, baina gero igual linguistikoan, zu zaude azpitik. Euskal hiztun bezala baldin bazoaz, eh? Eta bueno, hori da. Bai. Eta jarraitzeko, eta entzuten ez, Arzuaga ere esaten duzu, eta niri falta zaiten hitza da denbora guztien egia esaten menderakuntza, igual egin behar dion, boterea beti dago, ez? Gela honetan egongo da, beharko bagenuke mailaketa bat, eta hori intersekzionalitatea esan duzu, ez? Ni egon naiteke, gazte bezala leku baten, emakume bezala beste baten, lesbiana bezala beste baten, hemen txuri gean guztien arte, eta abar, eta abar, ez? Bueno, hor falta den hitza nik uste dela baita ere privilegioa, ez? Bai. Orduan, niri etortzen zaitenean kamarera hori, Perukoa dana, bere gaztelania ez da, esango dugu Madridan kamarera batek erabiltzen duen gaztelania berdina. Orduan ikusi behar dugu beti negoziaketa bat da, ez? Boterea negoziaketa bat da. Orduan, nik egitea euskera hutsean, nire militantzia euskaldunetik, bere, jatorria azpimarratzen duen zapalkuntza bat egiten, igual ez da inorentzako ona. Baina negoziatzea, mira, esango dizut, kafesne bat, kafesnea da un café con leche. Hori da negoziaketa bat boterena eta etcétera, ez? Eta esaten zenuen oso galdera interesantea da. Zerk, igotzen gaitu gehiago azkenean estatusean, ez? Euskaldun izateko, euskaltzale izateak edo emakumea. Bueno, emakumea da partida bat, gizonekin konparatzen dugu minus baten. Eta gero joan zaitezke puntuak idazten edo kentzen. Baina esaten duguna, egoeran arabera, ez? Hemen euskaltzale izatea ez da berdina Bastidan euskaltzale izatea bezala. Baina hor da, adibidez, nik uste dut militantzia kontua, adibidez, militantzia edo, publikotasunak ematen dizu adibidez estatus bat, herri baten. Estatus bat batzuentzako. Ze adibidez, ba ez dakit izango dut, ze garaitan ezker abertzaleko ez dakit zer militante izateak estatus sozial bat emango zizun, baina beste zapalkuntza baten izena ari zea eta beste zigor pila bat, ez? Etorri zaigun adibidea, justo hor esan duzuna, etorri ziren hola nahiko berria, egiteko eta garai berriei zehatzena, Maialen Iriarten kasua da adibidez. Maialen Iriarte urtetan ikusi dugu eta entzun dugu euskera hutsean. Nik Maialen Iriarte memoria daukatenetik castellanoz hitz egiten zuen sekula santuan. Pertsona publiko bat, referentziala, telebista etxe guztietan sartu zaigun hori, eta momentu batean apostu politiko bat egin du bai berak eta bai koalizio batek. Eta hasten gara entzuten erderaz. Ba ez ote nago Idurreri pasatzen zaion gauza bera ez ote zaion pasatzen Maialen Iriarteri askotan, behintzat rodaje hartu bitartean, ez? Zer egin dio, zer eman dio, ez, euskaltzale izateak eta euskera hutsean aditu izanak? Batzuen estima eta batzuen ezagutza bai, baino politikaren benetako garaian eta inporta duen momentutan ez ote dion kendu, ez? Orduan, bueno, une oroko negoziaketa bat eta une oroko gorabehera bada, eta nik uste dut hor, ez, intersekzionalitateak hori esaten dugula, baina hor bilatu behar duena nik uste dut norbera, zintzoki, norberan privilegioak hori neurtzerako orduan. Ez norberan menperakuntza bakarrik, ze bestela eskala bat egingo dugu, ba nik gutxiago, ba ni euskaldun bezala zapalduago, ja, baina ni gizon, eta ni emakume bezala zapalduago, eta ni, eta konpetentzi hortan apenas irabaziko dugu zapalduok, ez, bat edo bestetik. Orduan, privilegioak bilatu eta negoziatu eta obviamente gainera, ba, nola esango dugu, aliantzak egin, ez, zapalduen artean. Eta nik uste dut euskara eta feminismoak hori, bueno, hitzaldi honek eta linea honek hori ematen digula, ez, aliantzen ze. Eta ya está. Osea, esan ezan galdera. Baina guzu soluzioa gainera. Bueno, bai, iritsi gara ja bukaera aldera, Katxalenek aipatu dau privilegioak ez ditugu apenas aipatu, gizonak ere ez, eta zorionekoa da noizean behin hauetaz ez hitz egitea gehiegi. Erdaldun elebakarrak ere apenas, baina esan dugu 8:30 onena izango da Orbeian trago bat hartzen egotia, eta joan nahi beste galdera itxera hauek biei, eta joan daitezela goi bati horra ondo berba eginda. Bai bukatzeko hala ere eskatu nien gomendio bat ekartzeko, ez dakit etxeko lanekin etorri zarete? Bueno, gutxi gora behera. Bueno, pixkat gai hontan, egia da, hitzaldi ziklo bat eman da bala ondiok zeo zer geratzen da, baina eman du asko eta asko landu da azken hilabete hontan gai honen inguruan Elgoibarren, baina inor geratu bada gogoz edo sakontzeko gogoakin behintzat, ba, bueno, eskatu nien ez dakit liburu bat, antzerki bat, disko bat edo dana halako bat ekartzeko. Orduan, motz, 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 zuen gomendioak ematen badituzue. A ber, ez tan kointzidenteaz ez dugu hitz egin, hortaz. Bueno, horrek ere esango duzu. Bai. Bueno, nik, hola, liburu bat, ez naiz originala, izan. Egon naiz pentsatzen, pelikula bat, antzezlan bat, eta adibidez hori ekoitzi egin behar dugu, hori gauza pilo bat dauzkagu ekoizteko, batez ere hizkuntzaren, zeatik pasa nahi nulako euskaraz, izatea, ezta. Orduan, nik, momentu hontan, Kaliban eta Sordina, Silvia Federicirena, ez dago oraindik argitaratua, baino laster egongo da euskeraz, eta batez ere, lehen aipatzen nuen kolektibizatze behar horri, lotuta, ezta? Nire ustez, oso ondo, liburu hortan oso ondo erauzten dalako, nolabait, individualitatearen, oinarrian dagon pentsamentu guzti bat, ez? Ilustrazio eta modernitatearen zeinak iruditzen zaizkigun hori gabe ez geala ez da pertsona, ez? Hain txertatuta dauzkagu, edo horren ulerkera, zehatz bat gabe oso ondo, desmontatzen ditu eta egiten diogu proposamen oso interesgarria. Ba, nik, bi gauza, bat, lehen hitzaldian zerbait aipatu dut, Pikara Magazine aldizkaria, oro har, baina bereziki gaurko artikulu bat, Maria Reimondez, Galiziarrak idatzitakoa, Interseccionalidad a medias izenekoa, oso artikulu argigarria guretzako. Eta gero gomendatuko nuke, eta ez, gure buruaren ze egiteagatik, baizik uste dut merezi duela, ba, hurrengo jakin uste dut interesgarria izango dela. Hain zuzen, euskera, klasea, jatorria, eta hori izan ez? Euskera, klasea eta jatorria gurutzatzen diren tokia edo, bueno, ba, horren gainean, artikulu mordoxka bat dagoelako, azal kolore diferentetako jendena eta klase sozial diferentetako jendena. Ahalegin hori egin dugu eta, bueno, jarri genituen guztiak batzuk behintzat hizketan eta bueno, gauza interesgarriak daude. Eta berriak eta diferenteak eta, bueno, gogoeta hau erabat zentrala da. Egin duzuen galdera hor. Eta, bueno, 8:30. Gogoratu, ez dakit sarrerarik geratzen da larunbaterako? Bueno, larunbatean txartunanean bertso saioa dau, bertso bazkari literarioa, Danel Sarriugarte gaia jartzen, eta Maialen Lujanbio, Nerea Ibarzabal Dauxue Alberdi bertsotan. Eta baten batek sarrerak behar baditxu, ba, Algobiako sarrera deitxu eta Imanol galdetu. Bale, eskerrik asko dan hori eta.